Bale, hasiko gara. Hori da. Eso es. Zuen taldea da, batez ere Afrikar jatorria duten jokalariez osatutako taldea. Kantxa batean sartzen zaretenean, badago horrelako erreakziorik? Bai, gurasoengan, gero esaten dute, betatu puto país, ez duzue ez ere egiten hemen, bakarrik gure lana kentzea, eta hori. Horrelakoak entzuten dituzue partidatan? Ume txikiei, además, eh? Bai, ere bai. I see the morning sun on the hillside, yeah. Euskal gizartea esango zenuke gizarte arrazista dela? Bai, eta hori nabaritzen duzu arlo askotan mugitzen zareinean. Autobusean nola tratatu altzaio ezberdin pertsona bati? Tonua. Tonua asko esan nahi du, zure begiradak nola behatzi duzun pertsona horri, hoi asko esateu nola izan tratatzen pertsona bat. Eta ni notatze desberdintasuna ez aldezu alai tratatu pertsona bat. Edo aldezu bordeitzen, o begirada itxusi bat jarri. O erantzun txikik eman, oso kortantek. Eta Mario horrelako zerbait egin diotenean, zuk nola erreakzionatu duzu? Begirada txarra botatzen. Zer da Euskal Herrian ijitoa izatea? Prejuizioz betetako jendea gure gana. Batzuetan mina ekartzen didate eta egiten didate. Nongo azaren galdetzen dizutenean, zuk zer erantzuten duzu? Adibidez, galdetzen diate nongo azaretan gaztizkoa. Bai, baina zure gurasoak gazteizkoak. Baina, eta zure aitona amonak orduan galdera horren aurrean nahi dutena entzutea da, zeraitik ez naizen txuria.